18 urte bete nituenetik beti bozkatu izan dut eta aurten ere bozkatuko dut. Azkenean, bai, agian itxura eman dezake gure botoak ez dula asko erabilera honikan, baina bueno, pentsatzen dut garrantzitsua dela bakoitzak bere botoa ematea. Uste dut ezetz. Ez nahi fidatzen inortaz, ze denak dira gezurti hutsak, eta nik ez dut bostakatuko ez. Ez ari guztetan. Azkenean egingo dute nahi dutena, beti bezala eta horrezegatik geratuko naiz etxean, hobeto. Barkatu, alde zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Gigatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Larun batean, Bortzirietan eta Urumealdean izandako eurillasek kalte handiak utzi zitu prestatzen hasi da foru gobernua. Halaber, lurralde kohesiorako departamentua foru arau bat lanetako udalak izan dira Espainiako gobernuari eskaera egiteko prest agertu direnak. Hondamendi eremu izandatzeaz gain, gaurko Nafarroko gobernu bileran ere hainbat diru laguntza gara Ibaia nahiko lasai dagoela ikus dezakegu, baina asteburutik ondorioak latzak izan dira bertan, izan ere hemen Ibai bazterretan Ibai bazterra janda ikusten ditugu lokatzez beteta eta adarrez beteta. Gainera, Ereñotzu goikaldean dagoen auzotik barrena, Ibaiak zuhaitz handi hau ekarri zuen eta hemen bertan gelditu da. Hemengo herritarrek esan digute asteburuan euria hasi zuelarik Ibaiak dena gora egin zuela eta hemen atzean dagoen irla ere estalita gelditu zela. Baina goiz hartan zan, baina zan dena loia eta barbolak eta, dena. Gero, atera zan, atzi hartan, ateratzea betiko tokin. Eta hemen txeondo ginen, bildurrez, ze pasako zan, ez ginen, nik aizpai deitu nion goizuetat esan zien ez. Hemen ondo dago. Baina bera nola goizien etortzean, goizeko 6, baina hemen zan Aranoko aldi hortatikan, baldiakin botatze bazuen bezala, menditikan. Baina kriston ugaldiak. Eta izan dena menditikan etorri alako. Etorri da Manduiko alieketik eta Arano gehien ezeatu da. Munduko bankuaren ikurra gerida egunotan BEK erakustazokako atarian Barakaldo. 3 eguneko bilera bat antolatu du Innovate for Climate izenburupean. Nazioarteko hainbat erakunde pribatu eta publiko elkartu dira eta klima larrialdiari aurre egiteko moduen inguruan eztabaidatzen dabiltza. Azalpenak baina, errealitateak baino ponposoagoa dirudi, protestengatik ez balitz, inor gutxik esango luke itzal erraldoiko erakunde baten jarduera bat garatzen ari dela bertan. Bilerako ateak goizeko 8:30 ireki zituzten atzo, eta ordurako zuten protestak deitua Euskal Herriko eskubide sozialen gutunak, Euskal Herriak kapitalari plantok eta jauzi ekosozialak. Hainbat eragile sozialen babesa jaso dute. Klima larrialdiari aurre egiteko negozio nitxo berri bat saltzera etorri direla, tekno-optimismoan oinarritutako soluzioak ematera, eta lobby energetikoen eta elite ekonomikoen artean negozioak egitera, horrela simple azalduta horretara etorri dira, Justo, beraiek izan direnean, krisionetara ekarri gaituzten erantzule nagusienetariko batzuk, eta ikusten dugu, soluzioa ezin dela etorri teknologiaren aldetik bakarrik, eta bestelako eredu eta politika publikoak behar ditugula. Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila bildu zuen iragan ostiralean, gainerako erakundeekin eta sektorearekin abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertzeko. Udane Arbeo.
Lehorteak eta klima larrialdiak lehen sektorean izan ditzaketen ondorioak aztertu dituzten nekazaritza eta klima aldaketaren mailan lehen sektoreko profesionalek unezaiak bizi baitituzte lehen gaien prezio igoera dela eta edota azken hilabeteetan egon den ur faltagatik. Testuinguru honetan hainbat proposamen eta neurri hartu dituzte esate baterako eraginkorrean ureztatzeko eta animalientzako bazka ekoizpena handitzeko eta autokontsuma sustatzeko. Protestak izpide 78 greba egun egin dituzte Bizkaiko Zahar etxetako elako langilek eta atzo goizean lortu zuten akordioa patronalarekin. 2 urteko lan gatazkaren ostean lortu dute hileko soldata 1.460 eurotik 1.800 igotzea 2025erako. Horrela, Gipuzkoan UGTek gutxiengoan lortutako hitzarmena baino hobea erdietsi dutela azpimarratu zuen elak atzo eguerdian Bilbon egindako agerraldian. Elarekin batera, UGT sindikatuak ere sinatu du akordioa. Astelenarekin abiatu zuten Gaude eta Gorabide zaintza zerbitzuen elkarteek astebeteko greba. Goiz honetan protesta egin dute Bilbon. Aniztasun funtzionaleko sektore guztize hankaz gora dagoela. Etxanaue andereak esaten dau pertsonak zaintzen da bizela, baina gure sektori ez dau zaintzen. Deko guzdanak agortua gure hitzarmenak oindala urtiek. Eta ez da boni buelta emoteko inolako proposamenik euren aldetik. Politikariak orain hauteskundeak direla eta zaintza lanak aitortu behar direla eta beti izaten dabe pertsona direla zentru, hori eskatzen dugu. Pertsonak zentroan egotea, zaintza lanak aitortzea eta indartzea, eta guk eskatzen duguna da hitzarmen duinak, KPIak onartzea hitzarmenetan, eta bizitza aldatzen dana eta garestitzen dana gure soldatetan hori irabaztea, hori da eskatzen dugun bakarra. Soldata duin eta hitzarmen duin bat. SETR-ren jagon izango da Euskal Eskola Publikoaren jaiaren abesti ofiziala. Ekainaren 4an egingo dute jaia Mungian, eta aurtengo festaren jagon Eskola Publikoa lelotik abiatuta zaintzaren, babesaren eta laguntasunaren kontzeptuaren ildoak jorratuko ditu. Zarretan aipatu ez, baina beti danik hemen gaude. Hizkuntza batek irakatzi ziola, herri bati nahi gabe. Urtez urte, zure begidara begira, egon arren beste hamaika etorriko dira. Ze argi dago oso arroz daudela, denon izatearen desiraz, da sortzen hasi naiz, zure irriaz, da jantzen hasi naiz, zure ideia. Elgar, jagon, zure gatik ni naizelako. Elgar, jagon, ozen nago. Arratsaldeon eta ongi etorriak arratsaldean gaur albistegira. Larun batean, Bortzirietan eta Urumealdean izandako euri-jasek kalte handiak utzi zituzten Beran, Lesakan eta Aranon. Azken horien kontura, Nafarroako gobernuak erabaki du premiaz eskatzea Espainiako gobernuari 3 udalerriok hondamendi eremu izendatzea. Gipuzkoako hainbat herrik ere bat egin dute hondamendi eremu izendatzeko eskaerarekin. Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri-jasa bortitzek uholdeak eragin ditu Beran eta Lesakan, eta kalteak sortu ditu bigarren mailako sareko 3 bideetan. Aranoko herrigunean eta inguruko hainbat baserri errepidez inkomunikatuta utzita. Gobernuak Ilarrate gainako Beran egin duen euri neurketan 101 litro metro kuadroko prezipitazioak jaso ziren.
Lesakan, Astazelaietako euri neurketan, metro kuadroko 43 litro jaso zituen, eta Goizuetan metro kuadroko 40 litro. Añarbeko Gipuzkoa presaren euri neurgailuak, justoki Aranotik gertu dagoenak, 241 litro jaso ditu metro kuadroko eta prezipitazioak pilatzearen ondorioz, Berako eta Lesakako hiriguneetan kalteak eragin ditu etxe bizitzetan eta bajeretan, bi hauek urez betez. Kalteak beran bildu dira bereziki, zia errekak gainezka egin eta gero. Lesakan bertzalde, Luizi batek 15 etxe bizitza inguru kaltetu ditu. Pasatu dena hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, Sos Navarratik, eta zia erreka hori gainezka egindula, eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiora, eta ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik, aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa, eta jendartea bisatu, bomberokin egon, eta dena martxan jarri. Erran behar da, hori, pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira, eta ordua ere alakoa zen, gauez, eta alde batetik pentsatzen genuen, eguerdiko 12 gertatuko balitz, igual jende gehiago dago kalean eta bar, eta urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta Ramirez presidente ordea, beran eta Lesakan izan da. Kalteak baloratu eta errepideak konpontzeko tenorea heldu da. Bitartean, herritarrak auzolanean orain ezker eskuin garbiketa lanetan. Nafarroko gobernuak iragarri du asteazkenean onartuko duela hondamendi eremu izendatzeko eskaria gobernu bileran. Bitartean, kalteak jasan dituzten eta segurua duten pertsonek zuzenean jo ahal izanen dute ekonomia ministerioko aseguruen konpentsazio partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, uholdeek 4 eta 5 milioi euro arteko kalte materialak eragin dituzte zonaldean. Euriari badu ere lehorteak eta klima aldaketak lehen sektorean izan ditzaken ondorioak aztertzeko bilera egin zuten sektoreko ordezkariek eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zenbait erakundek. Eusko Jaurlaritza buru, lehendabiziko aldiz elkartu ziren eragile guztiak nekazaritza eta klima aldaketaren mailan. Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila bildu du. Aurre ikuspenek sektoreari aurre hartza eta laguntza eskatzen dutelako. Lehorteak eta klima aldaketak lehen sektoran izan ditzaketen ondorioak aztertu dituzte. Unezaiak bizi baitituzte lehen gaien presioan igoeragatik eta azken hilabetetako urfaltagatik. Uzta txikiago dago eta alde batetik belar gutxiago jaso da, batez ere Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zertxo bait gehiago, eta aberen elikadura zaila izango da eta gaina prezioak gora egin du. Lehorteak oraingoz euskal gizarte osoari eraginez badio ere gogor jotzen ditu nekazaritza eta abeltzaintzako profesionalak. Testuinguru horretan kanpoan erositako bazkaren menpekotasuna txikitzeko eta laboreak ahalik eta modurik eraginkorrenan ureztatzeko beharra dagoela nabarmendu dute ordezkariek eta neurriak adostu dituzte horretarako. Bada animalientzako bazka ekoizpen handitu egingo da eta autokontsumoa sustatu. Aberek behar duten elikadura bertan neurri batean ere martxan jartzea eta horrek suposatzen du gauza desberdinak egin ahal izatea. Ur hornidurari erreparatuz gero uraren Euskal Agentziak txosten batean adierazi duenez egungo egoera duela urtebete baino txarragoa da. Naiz eta betetze maila 70%tik gorakoa den Euskal Autonomia Erkidegoko urtegietan. Larrialdi neurririk hartzera eramaten ez duen egoera bat bada ere, kontuan hartu behar da joera horrek jada ekosistemetan duen eragina. Ildo horretan ekimen sorta bat planteatu da. Ur hornidura bermatu egin behar dugunez, ur hornidurako sistema osoa, azpiegitura osoak hobetu egin behar diala, indartu egin behar dirala, eta ditugun galderak baita ere gero eta gutxiago izan daitezen hobetu behar dugula. Horrela ur faltak ganaduaren elikaduran eta baratzen mantentzen eragin ditzaken arazoak arintzen lagundu nahi da. Munduko Bankuaren ikurra gerida egunotan bekeko atarian. 3 eguneko bilera bat antolatu du Innovate for Climate izenburupean. Bien bitartean protestak egiten ari dira. Udane Arbeo.
Nazioarteko hainbat erakunde publiko eta pribatu azken 3 egunotan Barakaldon bildu dira klima larrialdiari aurre egiteko moduen inguruan eztabaidatzeko. Lehen eguneko mahai inguru nagusian karbono isurien salerosketa eskubideen inguruan jardun zuten eta Munduko Bankuak haien inguruko azterketa bat eskatu du. Bien bitartean ikerlanaren arabera egun munduan sortzen diren isurien 23% bakarrik daude zergapetuta eta aintzat hartu behar dugu duela 20 urte 7 baino ez zirela. Testuinguru honetan protestak egiten ari dira talde ekologistak deituta zuen negozioa gure kolapsoa lelopean eta hainbat talde edota eragile sozialen babesa ere jaso dute. Gaurkoz, gaur arratsaldean Bilboko Plaza Eliptikotik abiatuta arratsaldeko 7:00 manifestazioa egingo dute trantsizio ekosozialaren alde. Politika arloan abortuaren legearen erreforma gauzatzeko galdegin die Monterok erkidegoei. Gutun baten bidez jakinarazi die Berdintasun Ministerioak autonomia erkidegoei. Ministroak erkidegoei gogorarazi die kontzientzia eragozleak ez diren profesionalak izan behar dituztela. Todas las mujeres en España tienen derecho a practicar una interrupción voluntaria del embarazo en el hospital público más cercano a su domicilio. Y esa ley tiene que ser aplicada y no valen excusas para no aplicarla. Bilboko suhiltzaileek agindutakoa ez betetzea leporatu diote udal gobernuari. Martxa bat egin dute Miribillako parketik udaletxera. Bertan, udal plantillarekin batera, Juan Mari Aburtoren tokiko gobernuak negoziazio mahaian egindako promesak bete ditzala eskatu dute. Dicen que espero un poco a ver si el altavoz se oye mejor que antes. Lo que os decía, Beste administrazio batzuk ordea, denbora daramate horretan lanean. Erazteko alman... ELA, Comisiones Obreras, LAF eta SK sindikatuek gaurko eta biharko grebara ditu dituzte Bizkaiko esku hartze sozialeko beharginak. Urte eta erdi baino gehiago hitzarmena berritu gabe egon ondoren, langileek aurrera pauso bat ematea erabaki dute.
duinak, soldata duinak, IPC behintzat sustatzea, eta arrisku psikosozialak bebai bermatutea. Hori da gure borroka handiena, edo, bai. Daroagu 20 maila, negoziazio aldetik, eta patronalea, hor dau nahiko geldi, eta ez dau interesik. Historikoa da, lau sindikatuok egin duguna, momentu honetan ELA, LAB, Komisiones eta SK elkartzea, plangintza akordio basa baten inguruan adostu dugu, eta mobilizazio batzuk ere adostu ditugu. Espero dugu, behingoz, bai patronala eta bai administrazioa, udaletxea zein diputazioa jarri daitezela eskuarte soziala osatzen dugun langileokin Harrik esaten kalean ikusiko gaituzte eta borrokan jarraituko dugu eta ikusten dugu langile pilo elkartzen ari gara mobilizazioetan eta lortuko dugu sinatzea hitzarmen duin bat. Bilboko alkatetzarako hautagaiekin eta zerrendakideekin egoteko aukera izan du Hamaika telebista. Besteak beste, etorkizuneko erronken afera jorratu dute. Nik uste dut etorkizunari begira, umeak, nerabeak eta gazteak direla. Eta ez bakarrik dira Bilboren etorkizuna, baizik eta oraina. Eta nik uste dut hor lan handia daukagula gazteekin lan egiteko. Nik ez naiz gaztea orain sentitzen, baina egia da ere adultozentrismo handiegia dagoela gaztetasunarekin. Eta nik uste dut partaide txarloan gaztei eman behar diogula tasuna diseinatzeko gazteen politikak. Eta gustatuko liketzaiguke adibidez bakardadearen edo ez nahi duten bakardadearen aldeko proiektu bat garatzea. Ze normalean hori bakardadearen inguruan hitz egiten dugunean pentsatzen dugu pertsona nagusietan. Eta gazteetan ere bakardadearen asuntoarekin ere hor arazo bat dago. Orduan nik uste dut asko lan dezakegula ildo horretan. Bilboren erronka nagusiak asko dira, etxebizitza. Hori kokatuko nuke dudarik gabe lehentasunen artean gobernantza, hori ere lehentasunen artean osasuna, nik uste dugu gutxi gora bera irisgarritasuna, behar ditugu tokiak ere elkartzeko, egoteko, hori badira ere gure eskaeren artean, eta zerrendak asko eta asko dira luzeak. Hor daukagun erronka demografikoa, hori da oso importantea. Behar dugu Bilbo gaztea izatea, behar dugu gazteok, horregatik geure erronka izango da gazteok hemen geratzea, hemen beraien bizi proiektua gai izatea proiektu hori garatzeko eta baita ere talentua erakartzeko geurea. Talentua mantendu eta talentua erakarri baita ere. Eta enplegu duina, enplegu kalitatezko enplegua proiektu hori albidetzeko. Eta gero esango nuke pertsona nagusien zainketa hor dagoela. Pertsona nagusiak ez dire kolektibo homogeneoa, baina gero eta urte gehiago geure bizitza gero eta luzeagoa danez askotan behar dugu zerbitzu gehiagoetarik kontutan hartu behar du eta erakundetatik egin behar ditugu planak erronka hori behar den erantzuna emoteko. Batzuk aipatu ditugu, baina esango nuke pandemiak bizkortu egin ditu aldaketak eta oso argi utzi digu erabakiak orain hartu behar ditugula. Ezin gara konformatu, ezin gara gelditu eta han daukagu aldaketa klimatikoa, biztanleen zahartzea, bakardadea, etxe bizitza, irisgarritasuna, mugikortasuna, beraz, erronka berriak eta erantzun berriak behar ditugu. Eta horretarako lidergo berri bat behar dugu, beste begiradarekin gaiak aztertzea eta etorkizunari begiratzea ere.
Bestalde, Arabako lurralde auzitegiak erabaki du, De Miguel auziko 5 kondenaturik kartzela zigorra kentzea. Ainhoa Bilbao, Iratxe Gaztelurrutia, Iñaki Etxaburu, Josu Arruti eta Sergio Fernández enpresariak dira. Eta kulturan, aste honetan kulturaniztasunaren eguna da eta Iruñean harrera instituzionala egin die alkateak hainbat elkarteri. Bestalde, hainbat eragilek salatu dute Sanferminetako aniztasun jaigunea jartzeko izaten ari diren trabak. Kulturaniztasunaren nazioarteko eguna dela eta Iruñeko udalak kulturaniztasuna ospatu du hainbat kultura elkarteri udalean harrera eginez. Bertan izan dira Latinoamerikako eta Europako elkarteetako ordezkariak, Iruñeko herritarrei beren kultura eta bizimoduak zabaltzen. Quiero aprovechar un día tan relevante como es hoy para valorar y resaltar la enorme e indispensable aportación que hacéis los inmigrantes a nuestra sociedad, a la sociedad de nuestra ciudad, de Pamplona y de Navarra, que muchas veces no es suficientemente reconocida. Tamalez, zaldi berean, Sanferminetako aniztasun gunea osatzen duten taldeek salatu dute aurtengo bestetan ez dela aniztasun gunerik izanen, Navarra sumarekin akordioa lortzeko ezintasuna izan dutelako. Esta legislatura no consensa. Es prioridad o digamos es potestad del ayuntamiento designar o quitar. Y ellos designan, ellos se lo compran, se lo guisan, se lo comen y se recogen el vuelto. Es decir, no toman en cuenta al pueblo, como dice, unos Sanfermines para el pueblo pero sin pueblo. Salatu dute ere Navarra sumako Labairu zinegotziak Larruna parkea izendatu duela aniztasun espaziorako. Baina atzera bota behar izan dute alternatiba hori ez delako bideragarria. Zapore gazigozoa beraz aniztasunaren egunaren astean. Kiroletan berriz bizitur jaialdia iritsiko da Gasteizera ekainaren 4ean. 2023ko turrari ongietorria emateko eta bizikletaren erabilera sustatzeko jaialdia da. Azkenean ikaragarria da, ez? Ikusi dugu hemendik Euskal Herriko itzulia ateratzen denean, oso polita dela eta orain Frantziako turra izatea, txirrindularitzan munduko eventu handiena dena, ikaragarria da, bai. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Nogen taldearen Orein abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik horik izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Lurra ustida euririk egin gabe azkar
naiz ni